hauek lanean, Hauek dabiltza, lanean. Bai, hauek lanean, dabiltza. Kaixo. Kaixo, ze modu? Zaudete dena dantzarako prestatzen eta dena ja prest. Bai, bueno, prestetan, oin hori da. Badaukazue orduan dantzarekin zer ikusia. Bueno, Agus eta Nabel gara, Ani Andere eta Eli. Andere eta Eli. Dantzariak zarete edo, ze? Bai. Dantzariak zarete biak. Eta tokatu zaizue gainera lan egitea. Hori ere bai, bale. Eta gaurko emanaldian ze dantzatu behar duzue? Inbiu tango bat, txatxa matxalinatxuko tangoe. Tangoe? Mikel Urdangarinena? Hori da. Ze ona, ez da? Eta gainera, esan dozkue gaurko eguna berezia dela, dantza emanaldi potentea egiten dela, eta dantzari mordoak hartzen dutela parte, ez? Bai, bastante, Da umietatik nausizera arte. Eta bastante zema da, berroi. Igual irugoi, bai. Eta zuek ze harreman daukazue, edo? Nina sama. Pamala da! Mira! Eta barkatu, Eli esan didazu, Eli, eta nolatan hasi zinen zu dantzan? Ni oso gazteik hasi nintzen herriko abariaz, jantzan, ikesenuan. Gero ja itxigendun urte batzuk, da gero oin 15, 16 urte barrido hasi nintzen. Eta zu, nola hasi zinen, Andere, nolatan? Ni gumentatik, osea, txiki-txikitatik. Eta gero gizedan, era, besaruen itxuna zala urte batzuk, baina gero, ez dakit, urte baten animau ginen lagun artien, eta benga, goi, ez da izan. Baina, elkarrekin aritu zarete? Bai. Hori da, oza, talde bardinen ikendu, zan idekon dire taldien iraman berie, baina batzutan batu ikenga. Eta gero nonoz be, bikote izenga. Bai. Aiba! Ze berezia hori, Herri honek musika, dantza, denetari doka. Denetari doka. Ba, adi gonen gara, gero ikusiko zaituztegu dantza, gozatu, eta guk ere gozatuko dugu eki. Seguro baiet. Horre gongo gara, bale? Baster batetik. Gero arte. Gero arte, agur! Ikusiko ditugu, Bai, noski? Bueno. Ze historia bitxia, daukaten hau ere, Amalabak, ze polita. Kaixo, neska! Kaixo! Bueno, bamentxe, Anabel eta Agus, eta zuek? Ni Ester? Ni Aitziber? Ni Maitere. Maitere. Zertzarete, hemengoak, otxandiokoak? Zizeti ez ni durengo kuenaz. Ja, berrogei urte da dudote menos, adizon, eskondute. Ni bertakoa, otxandiokoa. Zu bai? Ganeiaz behitikue, eta baitare 50 urte hemen bizi naizela. Bueno, eta zu nola bizi duzu gaurko eguna? Oso intensibo. Gu eske dantzan ibiltzen gea, kantetan ibiltzen gea. Egun osoa orduan parte hartzen? Bai. Gauza batez bada bestea? Gutxi gora bera, bai. Vale, eta kantetan ere esan duzue? Bai. Eta ze abesten duzue? Men daukaguz talde bat abez bazakue, garenok, beste badau kantu jiran ibiltzen garenok. Informal haue bat, tabernaz. Eta kantu jiran hor informal horretan ze abesten duzue? Ba, hartzen dugu daukagu liburuska bat. Hora, kateta. Eta liburuska hortatik aukeratzen dugu zein kantau. Ze ona, bueno. Eta adibidez, Antonio Motxoliño, eta horrek amboteko bertxoak, eta bueno, asko. Politxak, ez? Hemen otxandion, hainbeste errementarirekin, izanen da abestiren bat ere horrekin lotua, Bai, badau. Asko egon dire, lehen esaten eben atarte bakoitzien, errementari bat egoten zala. Bai. Eta hor dago kantu bat. Zein? Otxandiok errementariek. Bale. Eta hori nola da? Hori entzuteko pres gaudegu, Venga, bat, 2 eta 3. Otxandioko errementariek, frakaso zarrak eta begizek gorrizek, alferrik egingo juke gerrigarrizek, ardauak edan joiok errementarizek. Gaurko egunez hori abesten dezue? Ez, gaurko egunez ez dugu. Eta abez batzak gaurko egunez zenbatetan abesten dugu edo zein da plana? Bueno, Ni goizean egon eleizan, arratsaldean berriro plaza. Bueno, dantza badaukagu, Bermioko egun alargunen, oso polita gainera. Eta orduan kanta ikasi dugu. Eta bere dantzatu eta zuok abesten da. Ni dantzatuko. Ni dantzatuko. Horrek ipeltze zaude. Aizuen neskak eta zuen abesti gustokoena zein da? Bai, Agus Santa Marina. Agus Santa Marina debekatuta dago kantatzie, momentu erarte. Baiko amabietan edo izaten da bandi etortzen da, eta bandikin batera abesten dugu herri guztiak. Orduan ezin dugu gaur entzun? Pixka bat? Anabelitan ez gara egongo azken egunean pixka kantatu. Estrofatxu be, pentsat, estrofatxu. Zuei bai. Bagu txikitatik ekiziu, otxandizoko abestizek, Agus Santa Marina bestiek, bedarra denporan da bierrien, abestu egiten duen. Igerri jena, egun
Otxanditxarrak kanpoin bizi dizena, torri jendiez, da, igirrik jendagun. Santa baino honien beti Kristo Maskaizek kanpotik etorten dalako jentie, familiakoek. Gaurko egun espeziala da, abestugu abestizoi, eta gero txungoa jantzak ikusten. Otxanditxoko grubue. Aupa Santa Maña. Aupa Santa Maña. Agur Santa Marina, baina ez betiko, beste urte betian, ez naiz etorriko. Eta badago hemen beste abesti oso famatu bat, Otxandion, denok ezagutzen duguna, Hori dano gabestu dugu, Dano gabestu dugu. Hori, hori, txantxikitin. Txantxibiri ez da, txantxikitin. Aiba, abest batza guztia. Kuadria, guztia, etorri zaizue. Kaixo. Eta abeste badugu? Bai. Abestuko dugu? Bai. Abestuko dugu Otxandion kantatzen dan bezala. Bai, Otxandion bezala. Txantxikitin. Txantxikitin, bale. Bueno, Kuadrilla, Uste nire zuekin batera abesten ere bai? Vale, venga, va. Nik ere abestuko dugu. Bueno. Venga, apa, Kuadrilla. Txantxikitin, gabiltzanian, Elorrioko kalian, Amarau atzo trompeta joten, zazpiaztoren gainean. Astoa ziren, txiki-txikia, atzoa berriz Bizka Otxandio! Aupa Santa Maña! Aupa Santa Maña! Gora Otxandio! Aupa Otxandio! Aupa Santa Maña! Ens està agradant força, ens està agradant molt, sí. És diferent a les festes d'allà de Catalunya. Molta participació de la gent, el poble, sí, és entranyable. Azkenean da egun bat elkartzen zara familiakin eta holan, eta batzen zara urbilen daukozu jendiakin. Familian azken bazkaldu dugu, laurok azken bazkaldu dugu, da, bueno, hori, tradizioz ditzen. Bai, hori da, ohitura jarritzen dela urtez. Berrien dantza egun sentit, albien dantza